ikasle bizkotxoa, mikrouinien eta laberi gabe. Begira zer errexeta daukadan zuentzat. Pixua leberik ez baduzue edo denbora gutxi baduzue, era hontan errexa da. 10 minututan sekulako bizkotxoa prest izango duzue. Goazen, behar ditugu. 3 arrautza. Bertakoa badira asko hobeto. Gorringoa, gorri-gorria, hoiek ematen diote grazia. Hasteko jarri 3 arrautzak ontzi batean. Eta eman egurra. Ondo irabiatuta daudenean, gehitu azukrea. 10 koiakada. 250 gramo inguru. Eta jarraitu nahasten, masa arrotu arte. Gehitu oliba olioa, 5 koiakada. 125 inguru. Nahaztu dena ondo, denak bat inarte. Orain, jogur bat 105 gramokoa. Irina eta legamian txanda da. Irina, 15 koiakada. 375 gramo inguru. Legamia, apur bat. Sartu poliki-poliki eta nahaztu grumori gelditu ez dadin. Hartu mikrouinetako balio duen ontzi bat. Ez oso basua, masa asko igotzen data. Pasatu sukaldeko papela olio pixka batekin, hormetatik eta bota irin pixka bat gainetik. Horrela ez da itxatzeko. Izuri orea ontzira eta sartu mikrouinean. 5 minutu potentzia topea. Mikrouin bakoitza mundu bada. 5 minututan eginda eotea potentzia asko duten mikrouinen. Neria ikusten dezue, makala da, eta neria denbora gehiago behar du. Orduan zuek 5 minutu jarri eta pixkanaka behitu. Eta ingabe bali mado, pixke gehiago neurria hartu arte. Sartu labana, erdi-erdian eta garbi ateratzen bada prest dagoen seinale.